Urretxu zumarratik usurbialera ondo pasatzera. Pozik igo bera, hotza gainera. Bertso eskola zer dan hori da galdera. Gazteien dakigu gutxi gora bera. Zer da bertso zabaltzen saiatuko gera. Zer da bertso zabaltzen saiatuko gera. Bertso eskola zuetzara ohartzen, zutaz ari garela maite mintzen. Zu ezain tokionik ez dago munduan, bertso eskolak zuetzara ohartzen. Zu gana zeinen alai joaten garen, bertan jolasten gera, bertsolari izatera. Txintxo, txintxo, denok bertso eskolara, txintxo, txintxo, portatzen gara. Horren beste doinu zertako ikasi, gero ez badakit bertsoan nondik hasi. Pintxo, pintxo, pintxo eta donuts, meriendetan ez deuiten huts. Merienda ederrak astero, astero, tripa bete eta bertsoa gero. Bertso eskolan ez da, soi bertsoa hitz egiten, herriko txutxu-mutxu, bertan ditugu jakiten, botatako bertso bakoitzeko, kontu bat dugu kontatzeko, lagunak tira egiten ditugunak. Txutxu-mutxu, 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 zergatik eta zertarako 30 piku, bertxok soilik laua ditu, nerbiok direnen gertuko, egingo genieke uko. Alare, bertsoa dugu gustuko, gustatzen zaigu aigu, gustatzen zaigu aigu, gustatzen zaigu aigu aigu, gustatzen zaigu aigu, gustatzen zaigu aigu, gustatzen zaigu.